Datozen egunetan Lekitxoko aratuztiak ospatuko doguz. Geratu geugaz eta ezagutu egitarau guztiza. Udan eskolako estalki finkua ipintzeko lanak egingo dira. Lekitxo lagunkoia izateko herritxarren iritzizak batuko da bezen saio irekiza antolatu da otsaien 23an. Harremanari eta memorizari buruzko hausnarketia eitzen daben fantasia dokumentalen proiektzioa eta solasaldiza antolatu dira. Datozen egunetan giro eguzkitsua eta maximo epelakin jarraituko dugu. Mozorruak jantzi eta aratuztiak ospatzeko ordua heldu da. Kalejirak, kontzertuak, ikuskizunak eta giro aparta eukiko doguz Lekitxoko kalietan ziar. Bizar bertan, askotx gaua ospatuko dugu arratzaldeko kantu tailerren eskutik. Zapatuan, aratuzte alai estudiantinien kalejiria, musika bandien kontzertua, etorkizuna dantzataldien kalejiria eta aitzitza makurra txarangien musiki eukiko doguz. Domekan, barriz, eguzkilore jubilatuen abesbatziak kontzertua antolatu dau. Astelenian itxaropenako txistularizak kalejiran urtengo dira. Eta azkanik, martitzen goixian, ikastetxiak kalerikale ibiliko dira euren mozorruak erakusten eta guardizan ikuskizunak egingo dabez. Arratzaldian, umientzako disko festa eta txokolatadia eukiko doguz arratzaldeko 6etan plazan eta iluntzia girotzeko DJ saioa eta disfraz lehiaketia egingo dira eskolapian arratzaldeko 8etan. Egunotan, Lekitxon estira musika eta giro alaiza faltako. Egitaraua ikusgai daukazue lekeitio.eus orrialdian, udal eraikinetan, eta herriko prentza dendatan. Uda honetan eskolako eraikin bizen arteko patizuan estalki finkua ipintzeko lanak egingo dira. 2021 arte Lekitxoko eskola publikuen azalerien 180 metro kuadro baino ezeguazan tapata. Azalera hori esan nahikoa eguraldi txarreko egunetan eskoliak eukasan biharrizanari erantzuteko. Hori dalata, urte horretan, behin-behineko karpia ipinizan eskolako eraikin bizen artian. Iaz, patizoko lurra egokitzeko lanak amaitzu eta gero, uda honetan estalki finkua eraikiko da. Honek egitura metalikua eukiko dau eta argi naturala sartzia ahalbidetuko daben materialakin egingo da. Guztira, 580 metro kuadro eukiko dau estalkizak. Iazko lanak 187.000 euroko kostu eukieben, eta aurtenguak 451.000. Hau da, egingo dirazen lanak batuta, iza 640.000 euroko inbertzinoia eragingo dau eskolako eraikinen artian ipiniko dan estalki hau eraikitziak. Oindala urte batzutatik, Lekeitio lagunkoia ekimenak adin guztizetako jentientzako adeitsua dan herriza lortzeko ekintzak egin ditu. Horreri esker, gure nagusizentzako lagunkoiago dan udalerriza lortzeko pausuak emon dira. 2018an, Lekitxoko lagunkoitasun diagnostikoa egin zan herritxarrari bideratutako saio irekitzen bitxartez. Oin, urte honetan eindako ekintzen balorazioa egin, eta 2023ako zehaztu dirazen gaizen inguruan herritxarrak daukezen iritzizak entzuteko ordua heldu da. Hori dalata, otsaien 23an, arratzaldeko 6etan saio ireki bat egingo da kulturretxeko Azkue aretuan. Zatoz eta emon zeure iritziza. ¿Qué es lo que más teméis? Yo no. En la muerte, no pienso en ello, el día que llegará. Adinagaitxik eitzen dan diskriminazioa da munduan zabalduena. Komunikabidietan be argi ikusten da, adinekuari buruz berbaitzen dan bakoitzian, irudi bardina erabiltzen da.
Kirolaen bidaiatu edota aisialdizaz gozatzen dabezen pertsonak izango espazirian moduan. Noski baietz. Irudi hori apurtu eta nagusi zen bizipenak azaleratzeko helburuagaz sortu zen Silver Film Festival eta urten bere film baten aurkezpena eukiko dugu Lekitxon. Otsailaren 22an, arratsaldeko 6etan, Fantasia izeneko filmaren proiekzioa eukiko dugu ikusgarri zinearetuan. Gero, bere zuzendari eta protagonistakin nagusizen arteko harremanari eta memorizari buruzko solasaldia egongo da. Sarreria doainik lortu halko dozue ordu erdi areinago zineko lehiatilan. Lo que me apetece de este viaje es estar con vosotros, con Amaya, los 4. Y hay que disfrutarlo, porque no va a durar siempre. Sus fotos pagan los billetes. No está mal, ¿eh? ¿A qué se dedica usted? Yo vendo mierda. El triángulo de la tristeza. Modaren astearen ondoren, Karl eta Jaia, modelo eta influencer bikotea, jate batera gonbidatuko dituzte luxuzko itsas bidaia egiteko. Eskifaiak gonbidatu aberatzei behar den arreta guztia eskaintzen dien bitartean, kapitainak ez du kabinatik irten nahi, gala afari ospetsua laizter iritsiko den arren. Gertaerek ustekabeko bira hartuko dute eta botere oreka alderantzikatu egiten da bidaiarien erosotasuna arriskuan jartzen duen ekaitza sortzen denean. Esto pinta mal. Esto pinta pero que muy mal. Lekitxon bizi? Herrizan erosi? Danok irabazi. Gaurbe giro eguzkitsua egonda eta eguerdi parterako girua epeltzen zunda. Arratzaldian aixiak iparrukitsu hartu dau eta maksimuak estira atzoko balizuetara heldu. Bizar egun sentizan odeizak agertu leikez, baina gainerak orduetan zerua ia garbi mantenduko da. Temperatura maksimuetan antzera geratuko dira. Zapatuan giro eguzkitsu eta egonkorrak jarraipen eukiko dau. Goizian aisia hegoaldetik suabe ibiliko da eta arratzaldian brisa sartuko da. Temperatura maksimuak 18 eta 20 gradu artekoak izango dira. Domekan, goizian, aisia hego-mendebaldetik ipar-mendebaldera aldatuko da eta itsasotik hodeitzia sartu eta giro estaliza eukiko dugu. Maksimuak be eguzkitzen faltiaitzik bere egingo dabe. Urrengo asterako emoten dau giro egonkorrak jarraipen eukiko dabela, gitxienez eguaztenera arte. Beste barik, mozorrua soinean, asteburu eder honegaz gozatu eta urrengo astera arte.